Etxiten da. Maia beti goian egotea, beti beteta. Gainezka egin gabe, baina beti beteta. Zer hor bide bat egiten duenak, eta bide hori egiten da, bigarren pausua izaten da filtratu. Gure egiten dugu filtratu. Ondarazko filtro batutatik pasa arazte geokura. Hori editzen dira, zikin gehiena. Baina, filtrazio hori ona izan da dira, fina izan da dira, ikizio produktu kimiko bat dugu. Produktu kimiko egitea, polimeroa eta flokulantea eta koagulantea. Zer egiten dute hori? Flokulanteak egiten ditu flokuluak sortu. Zer da flokuluak? Bada, uretan, dekantatu ondoren, gelditu dira partikula txiki horiek beraien artean pilatu. Eta koagulanteak egiten duna da, flokulu horiek beraien artean pilatu. Eta gero, pasatzen denean ura ondarretatik azkin pilatxo horiek gelditzen dira ondarretan. Filtroak gelditzen dira. Baina ura geratzen da pilatzen. Eta benazkago pilatzen da produktu horiek. Gero, filtroetan gehitzeko. Eta hori da hipoclorito edo kloroa. Askotan entzun zuen kloroa. Fistinena, ez da? Eta hemen dago